Askoko bigarren domeka ospatzen dugu. Aita Frantziskoren hileta lizkizunak gure oroimean daukagu, baina domeka gaurkoa da Jainkozko miserikordiana, edo Tomasen domeka. Azkenean sinistu ez ebana. Misio bihurtzen dan bildur itxiaren domeka da. Bildurretik misiora, eta parkameraren domeka. Hartu izue Espiritu Santo. Pekatu parkatzen deutxosun zonei, parkaututa geratuten dagoz. Berpiztuak ez dutxe herrietarik egite, ikasle iberen koldarkeriagaitik. Ez dutxe garpegiaren abandona. Bakea baino ez dutxe eskaintzen, zeinen handia dan Jaungoikoaren errukia. Itxaropenaen jubileo honetan, Frantzisko aita santuak esperintza honetatik bizitzera konbidatzen gaitu. Ez gure erruagaitik, aitatzen gaituen maitasunaekaitik baizik. Tomasek ez dau sinisten zauria jo arte. Lehenengo distipulak kiukieban esperientzia berape gudeu. Komunidadean sortzen dan esperientzia da. Eta bera domek horretan esan egon. Baina zauria horrek ja ez dira zauri edegiak. Ezabatzen ez dan maitasunen zeinu antxatxoak dira. Jesusek ez dau bere zauriak eskutetan. Haren bidez, geizkia garaitu dagoela erakusten duzkulako. Zauri horietan gureak sendatzen dira. Errukia ez da ideia bat, topaketa bat baizik. Gure zalantzak eta katzak gora bera, Kristo gure gana etxultzen dara sentidutea da. Eta esaten duzku, bakea zuhoi. Ze importantea da, entzute hau, bakea zuhoi. Aste honetan Gerniken be ospatzen dugu, edo ospatzen ez, oroimenan hartzen dugu, bombardaketa dalata. Eta zelan dan beharrezkoa bakea. Eta egatzen gaitu distipulales jaso duguna bizitzaz iragartzera. Domeka honetan konfiantza barritzen lagun digula. Gaitezan gure urritasunean bildur izan, Kristok ez dauz, baztertzen, eradatu egiten dauz. Urbildu gaitezen bere zaurietara. Uzda ikusan gureak sendatzen, eta somasek bezala, fedea eta etxaropenaren barrituagaz esan dezakegu ene jauna eta ene jainkoa. Bete horreki hor zaran jainko, Pasko jaietan bizkortu egiten duzu zure herriaren fedea. Indatu izu gugan, zeuk emondako grazia hobetu lertu daigun. Zelako bateoaz garbitu gaituzun, zelako espirituaz bizi barritu eta zelako odola zerozi. Paskoko bigarren domeka, otoitz errukia maigabeko Jaungoikoari zuzendakoa. Edo beti erruki hor, zaten dago moduan. Izu Kristinoaren erdian kokatzen gaitu, errukia. Paskoan agertzen dan. Jainkozko maitasunaren adierazpen legez. Liturgia aldi honetan urteko errepikatearen bitartez. Jainkoak gure fedia. Horresteaz gan, bateoren eta espirituaren eta kristoren odolak egindako. Bere erospenaren indar eraldatxalia berrakutxera konbidatzen gaitu. Frantzisko eta santuak espiritualtasun horregaz bat etorriz. Azpamerretzen dago errukia ez dela ideia abstraktu bat, baizik eta Jaungoikoaren maitasunen aurpegi zehatzak. Iristen jakuna garbitu eta barritu egiten gaituela. Errebus zentralak gure baitan, zure graziaren doinik areagotzen dauz. Fede biziz eta hasi baten nahi adierazuten dau. Dagoeneko jasu dugu zan, doairik sakonago ulertzeko edegi. Ulermen espiritual hori ez da intelektual bakarrik, existentziala baizik. Bateatu giza bizitzea, berpiztu talez bizitzea da. Espirituak mobiduta, Kristoren maitasun berrerosleak utzita. Frantzisko evangeli gaudion dinoen lez, esperintza paskonetatik bakarri zor daitezke, benetako post-misinori. Onartu jauna honez, zure herriaren eskaintzak zuganako fedez eta bateoaz bizibarriturik, beti zorionoa lortu dagian. Otoiz honetan eskaintzak aurkezteko kinu liturgikoa eta Pasko garaiko bateo barria batzen dira. Bateatu barriak, aitatzeak Paskoaren izaera ekleziala eta sakramentala nabarmentzen ditu. Ez da oroitzapena bakarrik, bitxabarria sortzen dagoen Pasko misterioaren eguneratzea baino. Frantzisko eta santuak evangeli gaudionen azpimarratzen dagoen lez, Eliza Paskotik bizi da. Eta Eukaristia bakotzean azorrazi dagoen doaina eguneratzen dau. Opariak neoftifoekin aurkeztea gare guztiok fedea zaharrak
Eta barriak betiereko bizitzarako bidean dagoan herri baten parte gareala onartze da. Fedeak eta bateok barritu ediereko zoriontasunaren lor daigun. Eskara kristinau bizitzaren helburu eskatologikoa azpimarratzen dau. Santutasuna bateoren osotasuna lez. Frantziskoak dinoen moduan, santutasuna ez dela urruneko idea bat, baizik eta benetako bide bat. Graziarekiko eguneroko leialtasun egina. Bera da munduko pekatua kendu dagoen egiazko bildotzen. Bere eriotzaz gure eriotzaz erestu, eta bere biztueraz gure bizia barritu dagoena. Prefazio Kristok aldarrikatzen da munduko pekatu kendu da eban benetako bildotza. Exodaren transidizioa eta Kristoren sakrifizioaren osotasuna batzen dituan titulua basko sakona. Baiestapen hori ez da soilik oihartzun biblikoa. Jesusen emoitzaren eraginkortasun berreroslearen fede autorpena baizik. Frantzisko eta santuak azpimarratzen dau munduko pekatua, ez dela abstrakzioa, jainkoagazko eta gizakien arteko komunioa apurtzen dauan guztia baino. Miserikordia bultu zen aita santuak gogoratzen dau errukiz bakarrik uler daikegula Pasko misterioa. Kristo bere burua askatasunez eskaini baituen, maitasunagaitik gaizki barrutik desarmauz, bere otxantasunean eta obedientziagaz. Iez gure herri eriotza suntzitoan, eta berpiztu bizitza berpiztuan. Zamoldeak erigmaren muina biltzen dau. Kristo esan etorri guri irakaspenea bakarrik, gure giza ezaera errotik eraldatzea baizik, esaten dauan moduan aita Frantzisko Evangelii Gaudium. Jainkoak guzti dura, egizu Pasko sakramentuetan hartu dugun graziak iraundagiela beti gure bihotzean. Onartxoteko toitzau erregu simple baino oso sakona da. Eskatzen dau Pasko sakramentuaren graziak gugan aktiboki iraundaiala. Kontua ez da erritu bat jaso, izana bakarrik baizik eta ak eraldatzea. Frantzisko eta santuak azpimarratzen dau eukaristia ezin dela tenpluan gietxepeta geratu. Bizitza barriak komunikau egiten dela. Sakramentuaren indarra, irautia, eskatzea bere graziak eta eguneroko bizitza dinamika daiala eskatzea da. Fede indartuz, itxaropena barrituz eta karidadea biztuz. Indarra berbak gogoratzen duzko ez dugula idei bat partekatzen, presentzia bizi bat baizik. Guan eragiten dauan Kristo berpiztua. Evangelii Gaudium eta Gaudete substatek aite santuak kristino berpiste klabean bizitzera ditua dagoala azpimarratzen du. Sakramentutik sortzen dan graziatik, eutzen itziz otoitzonek adierazoten du. Ezin dugula gure indarrez bakarrik iraun, baizik eta jaunak gure baitan jasotako Paskoa bizirik mantendu behar dugula. Aste hona izan, Paskoa aurrera doa eta alkarrekin egiten dugu.